Egun on guztioi, eskerrik asko gure deiai erantzuteagatik. Orain Euskaraldiarekin lotutako beste komunikazio bat egin genizuen, aurreko baten martxan jarri izan norbanakoen izen ematea, dakizuen bezala entitatena aurrez ere jarri izan martxan, orain norbanakoena, eta orain hemendik eta maiatza bitartean, badazkagu ja antolatuta, edo aurreikusita, hainbat komunikazio ekintza, hainbat girotze ekintza, jendea animatzen juteko, eta, pixkanaka, Euskaraldia gerturatu ala, jendea animatzeko, ez? Eta oraingo honetan, apirilaren 12an, etorriko dan gune ibiltariaren berri eman genizuen, helburu batzuk ditu ekintza honek, ez? Alde batetik, Belarriprest eta OBizi rolen berri ematea, herritarrei, gazteei, Lasarteko herritar gehienei, izen ematea indartu nahiko genuke, ekintza honen bitartez, materiala, kamisetak eta Euskaraldiarekin lotutako merchandising-a ere banatu nahiko genuke, eta gero ere, Euskaraldiko abestiarekin, familiarizatzen jutea, eta, horiek ere, gero eta ezagunagoa izango den kanta hori, hori ere zabaldu nahiko genuke, eta gero batipat kalean presentzia irabaztea, bai? Euskaraldia behar du hemendik eta maiatza bitartean, baita 11 egun horietan ere, baina, presentzia eta iruditegia eta bestiak eta bar. Orduan, gune ibiltari hau, zer izango da? Izango da gune bat, herri-zerria idana junde, eta apirilan 12an, Okendo plazan egongo dana, atzaldeko 6tatik, gaueko 9tara, bai? Izango da, karpa bat ikusiko duzu, eta bertan ikuskizun batzuk egongo dira, eta beste magoarena, bai? Eta, esan bezala, aitzakia da, jendea erakartzeko, eta, Euskaraldiaren berri emateko, eta, Euskaraldia badatorrela, ja, iragartzen juteko, bale? Hoi da iragarri nahi genuena, eta jendea animatu, larun batian, 12an, bertaratu daitezen, eta, eta magoaren, ikuskizunaren ikuskizuna ikusi dezaten, eta bar. Eta, hoixe da nire esan nahi nizuena, eta bain hitza emango jo, Arkaitzi? Zondo, estitxu, eskerrik asko, egunon lehenik eta denei. Estitxuk aurreratu bezala, bakizue Euskaraldia maiatzaren 15-etikan 25-era izango dela, eta horren barne, girotze ekintza batzuk egingo dira aurretikan, eta tartean magoaren bisita, gune ibiltariaren bisita izango dugu apirilaren 12an, eta mago bat izango dugu. Kidan izeneko magoa edukiko dugu, atzaldeko 6tan Okendo plazan. Magoa Gasteiztarra da, eskarmentu handiko magoa da, 19 urtetatik honetan ari dena, eta gertuko magia egiten du. Orduan, uste dugu ikuskizun politia izan daitekela, eta alde horretatik herritar guztia gonbidatu nahi ditugu bertaratu daitezen. Estitxuk aipatu bezala ere, zalantzak, Euskaraldiaren inguruko zalantzak argitzeko edo balio dezake, eta OBizi eta Belarriprest bezala izena eman nahi duenak ere, aukera izango du bertan. OBizi eta Belarriprest rol horiek edo areagotu nahi ditugu, eta egun horretan ere aukera izango da. Eta nire aldetikan besterik gabe, hitza pasako diogu hemen 2 gazte ditugu, Euskaraldian parte hartuko dutenak, eta pixka bat zergatikan hartuko duten parte Euskaraldian, eta azalduko diguten. Batetik Danel daukat hemen nire eskubitara, eta errezkretara Aitor. Orduan, zuei pixka bat hori, zergatikan eman izena edo zergatikan eman duzue izena zuek Euskaraldian. Kontatu igutzen pixka bat. Guk, lehen urtean berez ez denun nola parte hartu Euskaraldian, baina, aurten parte hartzea erabaki dugu, azken finean, gaur egungo egoera Euskal Herrin, igual Euskara ez da bain popularizatua bezala, galtzen nahi da Euskara erabilera hori, eta orduan, ondo iruditzen zaigu parte hartzea, eta, ekimen politia ikusi dugu. Esan ezan bezala, Belarriprest eta OBizi hori aplikatuz. Hori, Euskara sustatzeko eta hitz egiteko. Ondo.
Nola, bueno, Aitorrek aipatu digu, aurreko urtetan ez duela parte hartu, zuek ere gaztetxoa zeate. Zerbait berezia... Bueno, Euskaraldia zein aldeko edo, ze adjektibo batekin edo hitz batekin edo lotu beharko bat zenute, zerekin lotuko zenute edo? Nik esango nuke itxaropentsua. Txeropentsua. Bai. Bai, bueno, nik esan igual erronka dela euskaraz hitz egitea. Pero bueno, nik uste nahiz eta erronka izan balio hula. Interesgarria dela euskaraz ikastea. Esan genezake orduan erronka itxaropentsu bat daukagula aurretik, ezta? Bai. Vale, eta bueno, pixkat amaitze aldera, gero argazki eta aterako dugu, baina bueno, nola animatuko zenituzkete, beste jendeak, hori esan dugu 12an aukera izango dela izen emateko, eta bestela ere egongo da aukera, baina bueno, zalantzan edo oraindik izena emaztun ez du jende horri azken bultzada emateko, zer esango genieke? Esplikatuz zer den pixkatu euskaraldia, zer iten den, eta euskaraz hitz egitea polita dela, eta jakiteko euskaraz hitz egiten ez dakinak, pixkat erabiltzen ikasteko, eta hori. Eta belarri prest rola hain zuzen ere pixkatu eta ezta? Tor, zuk ez dakit zerbait entzune dizu? Bai, menalek esan dira, azken finean, uste garantzitsua dela, egunerokoan erabiltzea euskara, uste hor daula klabia, bai. Hori, Euskaraldia 15-etik, maiatzaren 15-etik 25-era da, baina benetako erronka, benetako Euskaraldia eguneroko hori dugu. Ez dakit, ez ditxu, zuk zerbait erakine duzun, ja kontatu egun... Bai, ez animatzea, bueno, lehenengo eta behin, bideo lehiaketa oraindik martxan dola, eta orduan, bideo bat egin nahi baldin baduzu, animatu ere, zuek ere bai, nebere bezu bideo bat, minutu batekoa, animatu eta parte hartu, eta gero, azkenean hemendik eta maiatza bitartean balioko duna da, guk egindako ekintzaz gain, oso ahokoa, osake zuen ingurukoei animatu, parte hartu dezaten, eta hoxe, eta belarri prest rola ere sustatzia gustatuko leitzaguke gaina lasarte baten, ez? Nik ustete hau bizik garrantzitsua dira, baina belarri prestez inguratuta gotia harik eta gehiago. Orduan, belarri prestak animatu, mesedez. Hori, nik erantziko nuke bakarrik ez dela ezagutza kontua, bakarrik jarrera kontua ere badala. Vale, eta gizuen aldetikan, galderaren Nola dijo zer ematea? Ez dakizkigu. Bai, datuak, egunetikan egunera desente aldatzen dira. Atzo, norbanakoak 500en bueltan, baino ezin dizut kopuru zehatzik esan. Egiaztatu beharko nituzke gaur, atzotik gaurrea, edo aldaketarik egon. Eta entitateetan 30en bueltan edo ongo dira une honetan. Baina esate dizu, datu hauek pixka pintzekin hartu, egunetik egunera soldakorrak dira. Eta aurreko esperientzien arabera, azkenengo astean. Egoten dira izen emate gehienak, azkenengo 2 astetan. Gauza gehienekin bezala azken ordurak guztitugu gauzak, eta jendeak indikan maiatza erdikalde ikusten du pixka bat, baina animatu nahi ditugu, azken unera arte utzi beharrean, eta entitateekin ere pixka eta aste santu bitartean ere lanketa bat egingo dugu, pixka bat bultza da txori, xirikatzen ditugun pixka bat, eta gehiago erakartzen ditugu. Listo, eskerrik asko. Hori, eskerrik asko.